Ai, barkatu. Hemen txinau. Ongi etorri banai, ikusten bezala, ezautzen ez garen artean, ezautzen jungo gehan, emakume familia zabaltzen jungo gehan. Goizen zehar izango dugu aukera, jarri zagutzeko, ondar gauza iruzitzeiteko, eta topaketan zehar baita ere. Orduan, aurkezpen orokorra egin aurretik, hitze emango diotroideak Ainhoa udalaren izenean. Ez da guztan, txaugarriko Holaxeiko du, bale? Egunon eta ongi etorriak, denok Beasainera eta bereziki Gartzako monumentu multzo honetarako jauregi honetara, ez? Egia da, hemen zuek nolabait esan dezakegu aro digitaleko adituak, zaretela, ez? Eta gaude, mende batzu ditut jauregi batean, ez? Eta esaten duzu, bitxikiri bat izan bitxikera ere esan dezakegu, baina badauka, ez, bere argumentarioa badauka bere oinarria izan ere, Igartza beti izan da elkargune, beti esaten dugu bide gurutze bat, eta berrikuntza gune bat egiten bere garaian, gure arbasoek hemen ura eta Burdiñaki etorkizunera ikitzen zuten, eta zuek ezagutzarekin, erekiko duzue etorkizunari. Eta beste oinarritako bat, ez, Wikipedian, gehiago edo gutxiago denok harakatu izan dugu, denok egin izan dugu bilaketan bat, baina gure nortasunaren beste oinarritako bat ere bada, ez? Auzolanaren oinarria eta eredua ere bada. Horrekin zuek, euskara zabaltzen duzue, gurea den hizkuntza munduan zabaltzen duzue, ezagutza ere zabaltzen duzue eta hori baino garrantzitsua dena, ez? Denon eskura jartzen duzue eta gure historia ere gordetzen duzue, ez? Hau eginez, etorkizuneko memoria. Gaur gainean, wiki emakumeak, elkarte esanguratxo honen berri, askotan kostatzen da, ez? Aurreko gure arbasoen emakumeen erreferentzio horiek aurkitza ere kosta egiten da, eta horiek balioan jartza eta beraz zuen lana benetan eskartzekoa da. Ikusi dut lanez betetako goiza daukazuela, baina lanaz haratago ere aixei eman diozazuen garrantzia, gure herria, gure txokoak ezagutzeko, eta espero dut da, goiz eraginkorra izan dadila denontzako, gu ere tartetxo batean hemen egongo gara eta aukera eukiko dugu zuek egiten duzuen guztia gertutasunetik ezagutzeko, eta gure txokoak herria ezagutuaz gozatu ezazu eta nahi dezutenean zabalik dituzue denok Beasaingo bateak. Hori esker. Eta jaureriko txoko bustu hartzen ari gara, Jaureria txoko txiki hori bustu hartzen ari gara, orduan, igual gehiotan esatzen. Gidoia behar ezutea nahiago, bazpare hauren euki. Ongi etorri, herri desberdinetako wiki emakumeok taldekoak elkartu geha hemen, ditugu Durangaldekoak, Oarso Bidasoakoak, Ondarrukoak, eta gainontzekoak, hemen ingurukoak garenak, pixka bat Beasaingo ikastolarekin elkarlanean ere wiki emakumeoken hasi berriak ere baditugu, eta Beasain ingurukoak proiektua ezagutzera hurbildu zaretenak. Bi bete behar dauzkagu gaur hemen, ez? Elkarra ezagutu lanean izan artean, eta proiektura etorri direnak liluratu proiektua esatek ezagutzera eman. Badaukagu nahiko lan, emakumeok hainbat esparru desberdinetan, eta Wikimedian ere. Eta gaur hemen elkartu garenak era Euskal Wikipedian idazten dugunak. Horrek ere badauka gehigarri bat, emakume euskaldunen presentzia aro digital honetan, ez? Antropologikoki ere emakumeak badu bere espazioa, digitalki ere lan horretan gabiltza. Eta beste esparru batzutan bezala lanean jarraitu behar daukagu eta kostata iritsiko gara hainbat hutsune betetzera, baina bintzat ez gaitezen gehitu
artean, saiatu gaitezen eta gelditu. Harro egon gaitezen gutxienez saiatu garela. Gaur, nik sarrera txokidatak besterik ez duen egin nahi eta poliki dira gauzak hemen. Orduan, azalduko dizuet nola antolatuko dugun goiza, eta gero elkar ezagutzen jungo gehan ez, danak izango dugu tartetxoa, zer esatu. Ez da hitzaldi bat, topaketa bat da, eta hoxe. Azteko, hitza emango diegu lanean da egiten taldei, alde batetik aipatu ditudan Durangaldea, Oarso Bidasoa eta Ondarru, pixka konta dezaten nola hasi ziren, nola garatu duten taldearen lana, zein helburu dituzten, eta pixka bat guk ere jakiteko zer bidea hartu dezakegun, edo non info dezakegun. Gero, bukaeran behasaino emakumeen inguruan pixka hitz egingo dugu, eta hoxe, hasteko. Tarte horretan gustatuko litzaiake eskola bakoitzek bere proiektu aurkezten hasi aurretik, bertatik etorri zaretenak banan entzun dugu aurkeztea. Goiz osoa elkarrekin pasa dugu eta gehienak bazkaltzea gelditzen dira, gutxienez elkarretza dugu. Eta hori bakoitzak aurkeztu dezala eta tartetxoa izan dezala. Ondoren, gizakaritik unintzen torri da, garazi gaixo jarri zaigu biraizta etortzekoak ziren, baina garazi gaixotu da. Bere tarte izango du, androzentrismoa, aro digitalean gaia hartuta, sola salditxo bat, orkestatxo bat egingo du, baina baita ere, irekia. Kazetxo ero tarteara izango du, ez? Horre ere, pixka delkar ezagutzen guazen eginean, hitz egiteko aukera izango dut, talde txikiagotan, eta ondoren froga jarriko ditugu hainbat bide edo modu editatzekoak, editatzen zabiltzatenan laguntzaz, hainbat biografia hobetzeko, osatzeko, argazkiak igotzeko, eta horreko ere itxaro prestu etorri da bere biografiari kutxu bat eman, ez bertan dago, argazki bat atera beharko diogu, eta hoxe, eta bakizue gero ondoren, Igartzako jauregiko emakumeak Igartzako jauregian izan zuten papera ezagutzeko aukera izango dugula. Orduan, beste ipek, lehendabizi Marisa Barrenak datu orokorrak emango ditu wiki emakumeok eta arrakalan inguruan, eta gero ja beraien baiatzen